Bakarrik kantak egitearen xamurtasuna ez dugu merezi. David eta Goliaten burrukan apustu garaia egiten darraski. Mitxoletan, lore zelaietan aurkitu dute metal zati bat gris. Nahi behar esaten duetan bidali dute Euskal Herritik. Egorik ez dituzten izakiak zeruan egoaztu duen herriaren mezua talur lapurtuetan ez dago banke aukerarik justizia lortu barik itxasoraino errekatik oiukatzen ez dena esan dadila kantari. Egorik ez dituzten izakiak